Kaixo, Kaixo, Arimetarro. Bueno, eskak daukut, erronko bat superona zuentzako. Inbio zuena da, hartu Kleenex bat edo papel bat edo zehose, eta in amaxi lauki, eta gero jarri ekizako lan. Eta gero, dakotzu da oportunitate bat, ekizdanak kentzeko mosten. En plan, papela doblau eta mostu alde batetik. Saiatu. Ezin dut. Ezin dut. Ejat urtetzen, ezin dutin. Ezin dut. Ikusi, inbizan asan, puntiak erdira eruen, unan, gero bueltia emun, doblau, gero eskerrera, gero bera berriro be, eta berriro be eskerrera. Eta punta hau, mostu. Zendu benien, ikusi genke geratzen jakula hemen ekizak, eta papela dauela ekiz gabe. Eta ikusi hemen daz ekiz danak. Ikusi hemen dau bat, hemen beste bat, hemen beste bat, hemen beste bat,